Karaberri Televisión presenta. Egunon eta ongi etorri Karaberri Telebistara. Santa Karako irakasleek izugarri gozatu zuten mintza jolasarekin. Mintza jolasak martxoaren 10-tik 14 izan ziren Santa Karako eskolan. 3., 4., 5. eta 6. mailako ikasleek parte hartu zuten. Bere begiralea mailoa zen, oso neska jatorra eta dibertigarria zen. Mailoarekin jolasak euskaraz egin zituzten. Jolasarik gustokoenak ziren herentzugea, sorginak eta ipotxa, guztien kontra eta kitoitz. Ekintza honek euskara ikasteko eta praktikatzeko balio du. Ikaslea esan zuten errepikatu nahi zutela.